Ireki dinamika joan den urriaren 15ean sortu zen lan mundutik presoen auzian ekarpena egiteko asmoz. Helburua, lantokiz lantoki, 150.000 sinadura biltzea zuten. Inoiz euskal langileen artean egin den sinadura bilketarik handiena egiteko. Joan den larunbatean, ekainaren 17an Gasteizen egindako manifestazio nazionalarekin eman zioten amaiera ekimenari. Lantokietan hasiera batean eta kalean geroago, 100 langileek lagundu digute elkartasun sinadura horiek biltzen. Badira instituzioetan edo nazioartean esperientzia zabalago duten eragileak gure herrian. Haien artean bada bat, azken aldian preso ieslari eta deportatuen etxeratzea modu zabal batean landu duena. Foro soziala hain zuzen ere. Gaur egindako agerraldian, Irekik bildutako 80.200 sinadurak Foro Sozial Iraunkorraren esku utzi ditu. Aitzpea Leizaola eta Agus Hernanek Foro Sozial Iraunkorraren ordezkari gisa, Julen Micheltonena eta Erika Mosoren eskutik Ireki iniziatibak lantokietan bildutako sinadurak jaso dituzte. Paul Rios bakezaleak eta Felix Cañada abokatuak fede emaile izan direlarik. Baina bide hau ezin du gizarte zibilak berak bakarrik egin. Erakundeen laguntza ere behar du. Alderdiek eta sindikatuek beren aldetik elkarrizketa prozesua nola gauzatzen duten erabaki beharko dute. Baina helburua presoen auziari konponbidea emango dion ibilbide orria definitzea izan beharko litzateke. Zentzuzko konponbide bat eta epe errealista batean aurrera eramateko moduko ibilbide horreia, alegia. Foro Sozial Iraunkorrak jasotako sinadurak Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroako Parlamentuan entregatzeko konpromisoa hartu dute. Presoen auziari konponbidea emateko, akordio zabalen aldeko apustua egin dute. Armagabetze prozesuan egin bezala instituzio preso eta gizarte zibilaren parte hartzearekin. Ezin dugu agerraldi hau bukatu alderdi guztiei dei bat egin gabe. Bakegintza eta elkarbizitza eremuan hitza desarmatu behar da.